Zaintza lanak bizitzaren erdigunean kokatu behar ditugu. Gure gorputzak, gure arauak, soilik bai da bai. Emakume askeak eta gorputz askeak nahi ditugu. Gure gorputzak gureak dira eta ez beste inorenak. Ezinezkoa da gizarte eta herri gisa aurrera egitea erdia baino gehiago atzean uzten bada. Hori saihesteko, olako egoerak ekiditeko, gure baitan datza, borondatea, ausardia eta kemena emakumeok benetan beharrezkoak ditugun baliabideak bultzatzea, aurrera egitea eta martxan dauzenak egonkortzea. Feminismoa emakumeak bezalakoa da, anitza eta intersekzionala. Bestela ez da feminismoa. Feminismoa ez da emakumeon gauza bakarrik. Gizarte osoari mesede egiten dion tresna eraldatzailea da. Eraldaketa digitalean emakume ingeniari, informatikariak, telekoak behar ditugu. Eraldaketa digitalean emakumeen iritzia, ikuspegia, egiteko moduak eta esperientzia txertatu dadin eta gizarte justuago bat eraiki dezagun. Emakumeok ez gara aske izango, emakumeren bat zapaldua dagoen bitartean. Emakumeok boterea eskuratu nahi dugula? Noski, boterea eskuratu nahi dugu gure buruak, gure herriak eta gure gizarteak modu justuagoan, hobeagoan eta batez ere berdintsuagoan eta askeagoan gobernatzeko. Gora emakumeak eta gora emakumeen borroka. Emakumeok gai gara edozein sektore ekonomikotan lan egiteko, zuzendaritza postuetan egoteko eta jakina, prest gaude herri hau gobernatzeko. Ikusezinak izan gaitezen emakumeak isilik egotea nahi dute, baino jai daukate, gaur martxoak 8 denak kalera. Batzuek emakumeon eskubideak moztu nahi dizkigute, eta horrek hamarkadetako atzera pausua da. Ez dugu onartuko eta horregatik Eusko Alkartasunako emakumeok gaur martxoak 8 kalera irtengo gara beste behin ere. Atzera pausurik ez.